Bueno, ez duen hausia espero. Hau da, ohorezko bazkide egin ginduzean Sagardoaren kofradiak. Eta gogoan daukat. Bueno, azken finean euskararen aldeko alegin bat ere, kazetaritza ere bai, baina euskararen aldeko alegina ere badalako. Eta euskara hainbeste ez dakien jendearentzat ere oso ondo datorrena, herriko gauza asko eta asko, hasi eskeletatik eta herrirako interesgarria diren mila ekitaldi, kronikaren bidez jakiten ditudala, nik hartzen ditudan egunkarietan berria horiek iristen ez direlako. Kronikaren helburua ez da euskararen defensa bakarrik, baizik eta jendearen gana iristea produktu batekin. Beraz, mezu hau jasotzen duzuen guztioi, oso konbentzituta esaten dizuet, egin zaitezela kronikalari.